Areaz bateria, bere honetan, zein atxaldi 50 kiloko harri-jozkor horrekin. 50 gola, 50 gola. Kortatin duen, Beñat Ayunenek, bigarren buelta, Korrika, Burutxaiko Aloña, Aloña txanda eman dio, eta bi buelta, Ekinen, eta Sánchez, bigarren buelta, Azalidake, Korruzko Gatotan izan du, Pero mi sembra una pizza manchotzea, porque dan auditoa oso frenetiko, gaztio estadio, Romero estadio, gehatzeko dientzitek eta gogotiaren memoria nahi da. Zerbait aurrea zuta, George. Ánimo, Bastia. Hace espectáculo provincia, el Matena y Seater, el Ritorrat, el Ritzador, Sego Zapolita, baita modu dut joan eta Badator horrena, Prest bere zertu hori, Prest de hasi. Trontza baten, korte baten, ventaja dakea, jugadore errebat. Baina, este prometako. Nire zertu jureruri, talde duenetik, eta holgado nahi errebat. Bat ukatu dutela. Trontza bat, Korrika, Korrika.
Azkeneko
Olageta, Juleneka, bainat. Iritzia, erantzak izate. Koleka, eta Julen Peñie, Alberti Koleka. Alberti Koleka. Eskerrik asko denoi.